poemari zibaitu da. Garik ez, jarri urei, zilibre beratze. Eta hori izan behar duguk, zentutxo honetatik, Euskal Herriari eta munduari egin behar diegun aportazioa, ezta? Bapizka bat gu garenetik zabaldu eta izan. Eta horretarako izena eta izana izateko izan behar dugu. Eta izateko gure etorkizunaren jabe izan behar dugu. Eta guk gure erabakiak hartzeko aukera izan behar dugu, ezta? Horrek batu gaitu hemen. Hormak eta resiak ez ditugu maite. Auzo oso bat dago honen atzean, ilusioarekin eta lanean. Etorkizun hautatu ez besterik, hormak eta resiak ez ditu maite, elkarrekin bizi nahi dugu solik. Ez dugu beste inor mendean hartu nahi, etorkizun hautatu ez besterik. Hotelak ba biderkatzen joan beharko garela eta gure inguruko jende guztia ere animatzen ekainaren 21erako bide horretan. Eskutik oratuta, jende zoriontsua, herri libre batean.